Ordenantza honen bidez, Bilbo turistentzat eta kongresuetara datozenentzako postaleko hiriaren aldeko apostua egin dute, guztiontzako hiriaren kalteetan. Udalak kalean egiten diren jarduera gehienak arautu nahi ditu. Espazio publikoak herritarren elkarbizitzarako babeste aldera eta erabilpen zibikoa sustatzeko aitzakiapean. Benetan egiten duena da betidanik inongo arazorik gabe garatu diren ekimenak eta jarduerak baimen, epe eta baldintza sare batean estutu, kalearen erabilera librea murriztuz. Bilboko udalak prestatu duen espazio publikoari buruzko ordenantzaren proiektuari ezetz esaten diogu, eta udaleko bultzatzaileei eskatzen diegu atzera bota desatela, eta adierazpen herritar librea kalean ere berma desatela. Bakarrik ezinbestekoak izan daitezkeen arauak eta mugak herritarren eta taldeen parte hartzerekin adostuz. Espazio publikoaren erabileren gaineko debate lasaia martxan jartzea. Horretarako ezinbestekoa da parte hartze prozesu abian jartzea non barrutiko kontseiluek, elkarteek eta hirian dauden sentsibilitate politiko guztiek parte hartzeko aukera izango duten. Interes orokorreko gaia izan da eta espazio publikoa herritar guztion ondarea dela kontutan hartuta, egingo den ordenantza herritarrok erreferendum bidez onartzea. Eta bukatzeko maiatzaren 23an igandean, eguerdiko 12etan plaza eliptikatik abiatuko den manifestazioara deitzen dugu. Eta Bilboko eragileak ekimen honekin bat egiteko animatzen ditugu. Aldarrikapen nagusia hau izango da. Kalea guztiona da, guztiok goza ezagun libreki, guztion eskubideak bermatuz.